Markel Bergarak futbola legatu 33 urterekin, belauneko lesio batek behartuta. 12 urte zituela hasi zen Realean jokatzen, eta 33 urterekin hartu du erretiroa. Ibilbide horretan zehar, Realean egin ditu urte gehien, 10 denboraldi hain zuzen ere, baina ezagutu ditu baita ere Eibar eta Bezindario, eta azken 4 urteetan Madrilgo Getafe taldean jokatu du. Lesioek markatutako ibilbidea izan du, eta azkena ezin izan du gainditu. Isilik, zarata handiegirik atera gabe lagadu futbol profesionala, bere estiloan. Otsailaren 22an bere bihotzeko taldea izan den Realaren omenaldi hunkigarria jaso zuen Bergarak Reale Arena. Lagun eta familia zinguratuta omenaldi beroa egin zioten. Besteak beste, Realeko urre eta harribitxizko domina jaso zuen Aperribai presidentearen eskutik. Urtetan taldekide izandako jokalariak ere ondoan eduki zituen elgoibartarrak. Omenaldia jaso baino hiru aste lehenago batu zen barren Markel Bergararekin mintzeta. Ume zela ezagutu zuen futbol zelaia eta luze berba egin dugu futbolaz, bere oroitzapenez eta etorkizunaz. Bueno, egizezan azkenengo bi urtia lesio askokin ibili naiz, batez ere belauna apurtu nabanetik handa orduntik ez nabil gustora, beti minakin eta gaina kalasualidade esaten ere azkenengo momentuan berriro belaun berdina apurtu naiz, da ordutik handa ja ez dia usten belaunak eta pixkatitzen ekorrik eta ja segitxua minio baten dira, eta bueno, medikoak egomenta usiaben eta desiditxu dugu dande hartian, ba, onena futbola lagatzi izan dara. Ba, bai, laguna hundixa dakat, eta bai, bere ba, ikusi nabanean berak ere futbola lagau biharri zan zabala lesio bat, ba, momentuan pena asko eman zian, eta bai, eta bain ikusten daiz ba, bere situazio zerakoan di, eta bueno, nik uste futbolan parte dala, eta bueno, nik uste bixak, bai, bera eta bain di privilegio batzuk izan gelala, eta suerte auki degula batez ere lesio kantitate hau bukaera dera auki degula. Apa Markel, bueno, zemuz gaude ondo? Besterik gabe, hemendikan zorion mezu bat edukidezun ibilbide guztiagatik. Zorionez alkarren onduan egon gea ibilbide guzti hontan, urte askoz, talde askotan, sufrimendu askokin eta pozpila batekin, ez? Txikitatik ikasitako harremana, bueno, luze funda. Jarraitzen dugu harreman hori izaten eta plazer bat da, bueno, bintzat kirolako lako harremana guztia eta bueno, ba, horretaz gozatzen jarraitzea urte luze askoz, ez? Bueno, etapa bukatu zaigu biloi eta hemen berri bat hasten dugu, baina bueno, pentsatzen dut etorreko zaigun guztia oso polia izango dela eta bueno, hemenik aurrea honena opa dizut. Bueno, eta besteak beste Elgoibar herrixak asko lotu gaitxuanez, hemendik bezarka handi bat bidaltzen dizat lagun. Ondo segi. Gazte, 18 urtetatik ja sintzen dira profesional mailan, ordutikan beti uki ditu lesio asko, gizesan gorputzak beti limite asko jarri izan dizkia eta beti bili naiz horren kontra pausoak ematen, ez? Egisa da gogorra dela, ne ustez futboletik dagoen parte gogorrena lesioa diala, azkenean impotentzia puntu handi bat sortzen dizu, ezin dezulako entrenatu, ezin dezulako zure beste jokalarixen bezalako bizitza normala egin, da horrek impotentzia bat sortzen dizu, baina bueno, nik ustez hozi nagoela eta orgulloso nagoela nola eraman ditu. Bueno, ba, realia ba, asin ditzen Elgoibarren, gero realera junditzen oso goizu, bale binetatik, nik uste han ikasi detela ba, gaur egun naizen futbolistikoa mente esaten dena, ba, han ikasi nabala. Eta gero, ba, egisa esan zen bi urte egon da gero, ba, kluba deziditzu zabala, ba, hondik lehenko ekipora juteko gazte o, ikusten ziela, eta bi urte egon ditzen zeditzu eta ba, bat urte bat Eibarren da beste bat Indarion. Ba, izan zen urte gogorra niretzat, oso gaztian itzan, deportiboki ere zian emaitza oso onak egon, eta bizkat ondo torri jatan, ba, ni pertsonalki ba,
ba, nagusisekin da ikasteko. Eta gero ba, suerte asko ukina ban, ba, Reala momentu zail batian aurkitzen ekonomikoki, eta Reale lehenko ekipora pauso emateko aukera eman ziaben. Eta bueno, urte asko egon naiz, oso gustora egon naiz, eta ja, azkenengo urtean baia ez nagoen asko kontatzen Realean, eta esan ziaben bide berrixa aurkitzeko, eta egisa esan, kriston suerte aukide, zeba Getafera junitzen, eta oso gustora egon naiz azkenengo urteak, lesio asko ukiditzu, baina bai pertsonalki eta bai familiarki eta bai deportiboki ere desizio oso gona izan dara uste niretzat. Gizesan, egun oso espeziala niretzat, azkenien realekoak eran guztionzat oso espeziala realian jokatzia, baina egizesan destakat egun hori oso oso markauta, oza, bigarren mailan zan, kopako partidua zan, gainera zan epoko bat realian atmosferia bizkat oso negatiboa zauan, bigarren mailan gaudezelako, eta hasia momentu konbultzuak ero zaiak, eta a ber, oso esperientzia politxe izan zan, baina ez dut, nik uste momentu politxa bak euki ditxutela, bizi izan ditxutela realian. Ba, igual bai, esan nik uste Realan lekua beti izan dela lehenengo maila, eta ba, Reala berriro itzultzia lehenengo mailera eta bertan, ja, lehenengo mailan jokatzia Realakin, ba, nik uste torso entitxu genuela, ba, Realekua geran guztixo, ba, liberazio puntu bat. Realak niri pertsonalki asko mandia, ez bai pertsona bezala eta bai jokalari bezala. Pertsona bezala, azkenean hain txikitatik jute zeranean, han Realian uste gauzako zondo itxen diala, futbolistikoki balore asko erakutzi dizkia, ba, taldekidekiko elkartasun hori ere asko erakutzi dira, eta gero bizi izan dituten bibentzia asko, ez uste privilegio bat izan erizela, ba, ba, amestuko dituan gauza horiek benetan bizi izan ditutelako. Egisa gure gremixua bizka askotan desprestigia eta bezala dagoela, baina usteet futbolista txiki-txikitatikan ba, lankidetza hori bultzatzen digutela, ez? Azkenian bien komun esaten da hori eta eta kasu honetan ba, baneri hori txiki-txikitatik erakutzi izan diabe eta bide berdinean dana bultzatzen ba, gauza lortzen diala erakutzi diat eta uste Realean balore horiek oso ondo transmititzen diala. Ba, entrenadore batzutatik ikasten dezu zein, eta beste batzutatik ze ezin. Azkenian danetik eukide gauza, baina uste danetatik ikasi detela, ez? Kasu askotan, ba, zerrin, ze ba, uste batzuk futbola ikusteko era asko daude, baina danetatik uste ikastezula pixkat, eta gero daude beti egoten dira entrenadore batzu, ba, ikuste dezuna ze ezin, ez? Nik uste importantiena da gaur egun da baina futbola horra dihua, entrenadoriak ero eta psikologoa dira empatizatzen jakitzen. Entrenadoria diala gaur egun eta ba uste dut evoluzio horretzen balaz. Futbol estilua gero, eta gainera gerotan nagusi iso daizela gerotan konkretu gustatzen jata. Niri futbola gustatzen jata, ni naiz oso salia pase gehiagia itxeko futbolan salia. Niri gehiago gustatzen jata igual kontra politz bat, ero pase gutxikin gola sartzekoa, ez? Uste dut, bien arteko kombinazio bat dela importantia. Niri paseak emati arren ez eizki gustatzen. Kasu honetan adibidez Getafek oso futbol konkretua daka, oso vertikala da bere jokua eta kasu honetan baneri oso identifikauta sentitzen joko horrekin, adibidez Realak kalitate geixo dakanez gehiago jokatzen dau, baina gero ere vertikalitate puntu hori ere badaka. Nire uste Reala adibidez ejemplo oso klarua da niri gustatzen zaiten futbola. Bai, maitasun horrekin gelditzen daiz, ez? Futbolian batanak euki ditugu momentu ona, momentu txarra, ba, momentu kritikoa, bai, sozialki, ez sozialki, ba, beti egoten dira gora berak, baina bukatzen desunean azkenian eukitzia jendian maitasun hori, batez ere, ba, pertsonalki, ba, pertsona bezala maitasun hori hori uste da eramaten deten gaur ondixen. Ba, egisa esan, ikusi nabanean azkenean urtean ja Eusebiekin ez nabala jokatzen, da esan ziabela ba, bide honena izango zala ba, beste numaitxera jutia. Ba, momentuan ez nabala esan trama ondixe gisa izan, za, ikusi naban pixkanaka bidea hortizi jugala. Eta egisa esan goba dizut,
momentu horretan nahi naban, toki batez ere estatu betetara nahi naban, jun. Esperientzia berri bat egen unbizi, familiarki, liga berri bat ezagutu, kultura berri bat ezagutu, eta egon ginen oso bertu hango ekipo batera juteko, baina azkenean esan konkreto. Eta Getafe hasiera batetik kan, bandere pendiente egon zan, eta deziditzu genuen familiarki ara juntia, eta izan da eukideten desizio horrela, zela, klubia oso gustura egon naiz, bertako jendeak ere oso gustura egon naiz, Madrien ere oso gustura bizi izan gera, así que uste desizio oso nahi izan dela. Bai, egiz esan txikitan, ba, ondikan inkonstiente bezala, zaskan un momentu horretu ez dezu futbola ba, profesio bezala ikusten, hor suerte ondiz aukina baza, txikitan gauzak oso rodauta joan jatazen, ze ba, disfrutatzen jokatzen dagoen, da gauzak egiz esan gauza politxal hortu ditxuan, baina ez, nire nivel futbolistiko oso urruti dago, absolutotikan, inez ez da izan dira nantzen. Ba, bintxetakoak oso politxak, azkenian hor jokatzen da futbola ba, errekreguetan jolazten duan bezala, ez? Etortzen ginen jolaztera eta guretzat hemen bintxetak jokatzia zen porterisa hundixekin errekregua, baina hundixan jolaztia bezala. Elgoibarko errekurdu hori da, egisa da ja realera inkoizo junditzen, baina han ikasi nabala zer dan futbola eta egunerokotasunea futbola. Hemen dakaten errekurdua da, ba, errekregua hundi bat izango zen, bezala. Bai, uste deportia generalian beti guztu izan dela, neri hori ditxu jata eta nera itxak ere nera egisa pelota bai txikitatik nera asko itxikoa izan da eta beti lekuzuekin beti pelota asko jolastu izan dut eta pelota asko guztatzen da, egisa da txikitan peloti egual gehi ikusten da bala futbolia baino, baina egisa da izan da futbola izan da rodago erten da, gaina junditzen realea eta gaina pausuak emate junditzen eta ja azkenian inertziak ina pelota alde batera lagatzen. Nire urasunak oso naturale da ondixakin hartu dugu ez. Azken nien, gaur egun uste kostiente izan behar gerala, ba, ume asko juten diala realera oso gazte eta ni bezalako privilegioak gutxi izaten diala. Nik kriston suerte aukide, ba, gaur egun nire profesio bihurtzia, baina nire urasua beti izan dira, ba, disfrutatzeko momentua, azken nien ume bat entzat politxa da beti realean fokatzia, baina beti eukitzeko lasaitasuna eta momentu horretan ikasketeri importantzia emateko. Eta nire urasua senti horretan, inoiz ez diabe iningo presiorik sartu eta heldu ba naiz da ba, beti disfruta betelako eta gauzak ondo jundialako. Seguruena sansera pasatzen dezen ian, sansera pasatzen zera nian ja azte zera goizez entrenatzen, ja jokatzen dezu ja jenden nagusiak kontra, ni oso goizo hasi nintzen, baina ja ikusten dezu jokatzen dezula, ba, esaten amezela, ba, gura zuen kontra. Da, orduan ja hor ikusten dezu, bueno, hain gazte izan da, buen kontra baldin manau, ba, hor igual opzioa ditut. Da hor azte zera planteatzen ja helburu bezala, ja ba, egunderokotasun hori importantzia ematen, ba, elburu politxo hori, ba, bueno, ikusten dezulako, bueno, ba, igual posible da. Eta handik uste eta amazazpi urtekin hor, amazazpi urtekin ikuste dezula. Bueno, izan lehik eda elburu real bat, zailtasunak eko ditut, baina bueno, igual bizitzeko ematen dira. Bueno, ba, egisa da zen, ni beti nahiko hona izan daiz ikasketetan, beti aprobau izan ditut azindutara gauztixak, ez nahiz izan beti aprobatzen doan pertsona bat nintzen. Eta egisa da, lehenengo batxierra elgoibarren inauan eta hor dana oso ondo, baina egisa da, bigarren batxierra eta Donostiara joan behar izan ditzen ja entrenatzen nabalako goizez, eta eukin dituen urte horretan kanpeonatu asko futbolekuak. Honditzen pila bete kanpoan, ba, eukiken dituen alako pare bat torneo importante, eta urte hori hori komplikaua izan zen, zazken nien lamazai urteko mutil bat entza, bila bete kanpoan, goizetan entrenatzen, beti zaude, a kontrakorriente esaten dena eta egisa da futbola gauza politxo asko dituela, baina momentu horretan ez baldin bazaude ondo rodeaute eta ez badizua etxetik ere inkulkatzen, normalean laga etxe dizu alde batera ikasketak eta ez da atera nahoan dana, bigarren kursua ere erdizka, baina gero ja kanpora Kanarias eta jumiar izan ditzen bizitzera eta hori alagain nahoan.
askoz gauza gehiago eman dizkiak kendu dizkiak baino, baina egisa da, ba, gaztia zera nian, ba, ikastoratik ertetzen ditzen auterdietan eta ia autobusera juten ditzen, eta gero gaueko amarretan etortzen ditzen. Egisa da, gaztia zera nian, ba, urte, ordu asko pasatzen dituzu zubietan eta eguneroko tasun hori arratzaletakoa galdutzen duzu, lagunekin, gero azte buru asko ba, futbolagatik ba, lagunekin ezera egoten, eta eman, ba, eman dizkia bibentzia asko. Izan futbolak ematen dizuen da futbola inguratzen duan gauza guztiak, ba, uste privilegioa daizela sentio guztixetan ez. Kampo futbol asko ezagutu ditut, herrialde asko ezagutu ditut, hiri asko ezagutu ditut, eta horrek ni uste postasun asko maten da balago, ja, begiratzen eta atzera, eta suerte asko kiet. Bai, mordua daudu da. Dana mediatizau da asko, niak horretzen dut hasiera baten ba, itxez itxuzun ba, irratiko entrevistak, o periodikoetako entrevista, baina gaur egun dana internetera bidatu da, gaur egun ez baldin badakazu Instagram, o Twitter, o Facebook, ba, ematen du futbol munduan ez zaudela, ni izan daiz espezie distintzion horietako bat ez detela ez erreuki, inungo medio horiek ez deteuki, baina gaur egun ja gaztiak eta azten dianek ez baldin badakazu, uste, eske gaur egungo afizionauak ja hortik ezagutzen dizue. Gaztiak batez ere hori segitzen debe, eta aldatu da asko. Lehen entrevistak egin utxezian pertsonalak eta gaur jatana mediatizan. Komertzio berri bat sortu da, eta gaur egun ez badakazu sare sozialak uste, ba, bizita hortarako zentuzu dut itxu. Neri izan da guztu bineo, hasieran zazes, ja berezkoan kritika asko jasotzen ditugu, ja Twitterren da hor, ja, buf, burua jaten dizue. Azkenean, ez onerako eta ez txarreako, nik uste eta opinioak hobeto diala egunerokoak, zabez dela zoratu itxezera, bai onerako eta batez ere txarrerako. Ja. Azkenean gaztia zera nian, inori ez aio gustatzen, ba, noetan pitatzia, baina ja, irakurtzen badezu, idazte izuen dana zoratu itxezera. Futbolak azkenean hainbeste mobitzen du, ba, mundu guztiak opinatzen da, balako. Azkenean zerbait soziala da, da orduan gaur egun da iberrealagatik, Gipuzkoan mailan edo zeinek opinatzen du, horreratik mobitzen du hainbeste jende, eta azkenean, azte mazera kontutan hartzen, opinio guzti horiek askotan ez, futbolak egin gabe ere, zu batik hitz egiten dugu, da nik usteet gaur egun batez ere, ojai, hogeita iru gotara urteko motil bat entzat, gogorra da, kaina bat emaizu eta hobeto da alde batera lagatzia, baina bueno, usteet bizitza bide hortatik joan. Ja bezer komentau, gainetik komentau zeuen entrevista baten, baina, bueno, ba, politxe izango bat niretzat ere, bai, ez azken ean nire bizitzako bi klubak izan dira, egisa da bai Ibarren da bezindarien jolaztu dutela, Ibarrekin nire kriston kariñua diot klubari, baina azkenengo bi klubak izan dira, eta bai Reala nire bizitzako ekipu dalako, eta bai Getafe, ba, oso ondo portatu dalako nirekin, ba, partio politxe izango bat. Ba, egisa esaten badizut, ni magisteritzako hasi nintzen ikasten, baina hori nire burua ez dut irakasle bezala ikusten. Baina nire kasuan, nire Andria, ba, finantza munduan, itxen dago banka pribaba baten, eta berakin asko hitz egiten, ba, beti, asko gustatzen jata beren mundua, eta nik uste dut, ez baditzen futbolista izango, ba, seguramente empresariara ez ikasiko nagoen eta banka mundua. Hori uste dut, hori uste dut. Principios Julixior arte gelditzen gera Madrien, zera umiak ikastolan daudea, oso gustora daude eta ez genitxu nahi urte erdisa mobitzia berriro ona. Eta intentzioa da, ja Julixioan etortzia Donostin bizi naiz nioin, Donostira bizitzera etortzia. Eta bueno, hoi momentuen ikasten nao, bai entrenadore izateko, bai direktore deportibo izateko, ere gehi apuntan ez beste kurso baten enpresan munduan. Zeba ez dakit gaur egun zein godeten biharko gunean, zera gauzak ez dazkat oso klaru, ez dazkat ondikan zer gultzatzen dian, eta bueno, nago gauza asko ikasten, eta gero ja, nik uste, eman izela plazo bat pentsatzeko, eta gero ja, desitxuko dela. Bo, txiki-txikixa dintzen dian, realian, ba, dakaten rekuerdo behizena Juan Gómezena zan. Bere gara izan jolaztu zuan pibote bat, eta gero handi tokatu da pibote izati, eta beti txiki-txikitan hori izan zan, dere miresten da mun jokalari. Suerte hauke postu antzerakoan jolaztia, eta gaina perfil antzeroko jokalari izan gera, eta baina bai, miresten da ba... Nik uste, kriston suerte hauke dela Messin kontra jolaztia, azkenian. Niretzat jolaz ikusi deten, aurkari bezala ikusi deten eta ikusiko deten uste honena izan dela asko batik, uste historiako jokalari honena dela.
Bueno, nik uste dut mediatikoki eta uste dut bere maitzen gatik ba, Griezmann izango dela jolaztu duten honena. Mundu maila gehien heldu dana ba, bestu eixo konpartitxu duten eta nik. Getafen eukiet jokalari bat deitzen dela Damian. Eta mundu guztiak ezagutzen da futbol munduan dalako oso agresibua, jendeak daka kontzeptu oso negatibua berakin, baina da todo lo contrario da, de pauzian bromak itxen da, musikia jartzen, da uruguaiua eta hori kriston katxondua da. Jendeak gainera beste kontzeptua da kaberia. Ba, nik uste Molinon esango nabala, zeba gaztetako lastu nabalan partidu bat eta kriston atmosfera ona sortu zen, ambiente politxa da eta nik uste eta hori egunen baten berri hau primera gueltatzen bada oso kanpo politxa da bertuko eta gaina ambiente oso politxa gote. Realia duki ditxuten kapitanak, bo, azkenengo hiru kapitanak niri gustatzen zaizkiten kapitan estilua dira, bai Aramburu bere garaixan, gero Xabi Prieto eta oin azkenengoan Getafen eukide Molina. Ere bai, dia, behiru izan dira niri gustatzen zaizkiten lider tipuak. Dia, zaratarik ez deben akitxe, baina ejemploak inpredikatzen deben kapitanetakoak. Eta ni ere azkenengo urtietan bai Realian eta bai Getafen kapitanen artian egon naiz, eta niri ere gustau izan zait, ba, olako kapitan estilua, eh? Zarata asko egin gabe, baina itxen erakusten denetakoaz. Apa, Markel! Egia da, azte hauetan gauza asko esan dizkidizu dala, baina bueno, berriz ere esan ore bat izan du dala zurekin jokatzea. Ondik gehiago ore bat dala zure laguna izatea, eta bueno, eta onena apa dizu dala etapa berri honetan. Eta... Ea noiz ikusten gan, afari bat zordi da zula. Muxo handi bat, agur! Markel Bergara futbola utzi duen honetan, ba, sanaiko nituke, sanaiko nuke, ba, beha ez utzi plazera handi bat izen dela. Momentu asko bizitzen ditugula elkarrekin, da, oin espero dutena da, ba, hemendik aurreare bizimodu berrira, ber, lehen bai lehen oitzean, eta elkarrekin egoteko momentuek bilatzi ditugun. Besarka handi bat azpeititik. Bueno, niretzat Markel, batez lagun bat izan da, eta lagun bat izaten segitzeko ez egitea fulien ba, denbora asko pasadula elkarrekin, eta bueno, ba, esateko batez ere guztiak ni uste danok ez dutzen zula, baina batez ere da tipo alai bat, jatorra, beti baikor egoteana, beti laguntzeko prestutasunekin, da egitea esan, nire entzaz etitzen laguntasun ondi bat egin deula, eta poz horrein gaitzen ez, da uste batez ere hori mandigula ba, gure harreman horrek ez. Oain, bueno, ba, inorrez da betirako, eta Markel ire, bueno, futboletik bintzat erretiratzi etortze tokatze zaio. Eta, bueno, seguru ondo moldakoa da. Seguru bere bizitzan aurrean gula, bere familiekin eta bere proiektu berriekin. Ba, hoxe, ez teik ez, Markel, besarka ondi bat, eskubinek etxekue eta musu ondi bat, ire amatxoi. Ba, akordatzen daiz, zein ez, ba, baina, akoratzen ez aitzak erosi zela garaje bat. Garaje bat erosi zelan Donostin eta ondik hor dago garajia, no? Eta ondoan da aitzak ondik anoetara gotean dian ondik hor aparkatzen dago, baina suerte eukinean oso gaztetatik hasi nintzela soldatu txikixe irabazten eta garaje bat erosi gero. Pelota asko gustatzen gata, ondik Madrien nagoela ere eta ETV esatetik ikusten eta pelota asko gustatzen gata. Ba, musika estilo, ba, niri egiz esan azken aldizan Izaro asko gustatzen jaz da. Bai, estilo politxa da eta gainera danetikan azken aldizan Izaro asko nagoen. Egiz esan, ilusio asko itxen dira, zubietan enteratzen daizen dira, nire gobernko jendia da guala eta segitzen ditut eta bai, beti izan da politxa eta beti egon da baten bat errealian, elgoibartikan gertu. Eta azken aldizan bizkat gauzak zailtzen nahi dira eta horrek ikusten da zailtasunak ere handisa diala. Baina nik uste beti elgoibarren gauzak oso ondo landu diala eta hola segitzen badebe seguro ertengo gara baten bat eta politxe izango gara bere.